Charles Dickens. Charles John Duncan Dickens, 1812an otsailaren 7an jaio zen. Portsmouth Hampshire, Ingalaterran, eta 1870 ekainaren 9an hil zen, 58 urterekin. Gas Hill Place, Highland Kent, Ingalaterran. Herriko klasiko familia batekoa zen? Baina zer asko zituz. 9 urte arte ezin izan ikastera joan. Eta kartela zen. Eskolara joan ez arren, berak asko irakurtzen zuen. Berak irakurritako liburu batzuk Robinson Crusoe eta Don Quijote de la Mancha izan ziren. Autodidakta zen. Eta oso egin zenuen dramaturgoa eta kazetaria izan nahi zuela. Aktorea izan nahi zuen, baina proben egunean gripeaz larri gaixotu zen. Catherine Johnson Hogwarts ekin eskonintzen 1800 eta 1826an. Bai, eta 10 urte ume izan zituzten. Baina 1880an banandu egin ziren. Berak egindako lanik garrantzitsuenak Oliver Twist, Gabonetako kanta eta David Copperfield dira. Bukatzeko argazki batzuk ditugu.